Kaixo, ABD podcastaren lehen atala da entzuten edo ikusten ari zaren hau, Bertsolari aldizkariko podcast berria, eta atalez atal euskal alfabetoaren letra bat hartuko dugu. Dendenak ez, euskaltzaindiaren baimenarekin. Eta letra hori bertsolaritzari lotutako gai batekin lotuko dugu. Eta noski, bertsolari bat elkarrizketatuko dugu. Baina hasteko aurkezpenak. Ni, Mikel Arizkorretan nauzue. Eta zuek bertsolariok entzun ditzazuen, ni arduratuko naiz podcasta gidatzeaz. Eta orain bai, hasteko, onena, bertsolari aldizkariko batzuei galdetzea, ezta? Beñat Jatxenbarik, bertsolari aldizkariko koordinatzailea. Kaixo? Kaixo. Bueno, Beñat, bertsolari aldizkariak lehenagotik egin ditu beste podcast batzuk, baina ia da horrelako bat ez duela orain arte egin. Ez, urra honditan sartu geha. Guretzako urra honditan sartu geha, bai. Eta nondi dator martxan jartze hori? Oain dela urte batzuk, nik zuzeu edabidean ere egiten dut lan, eta bertan, hasi ginen podcaste kontuekin ere, Euskal Gaizkileak programa podcasta grabatzeko ohorea eskaini zidaten, eta hor pixka audiogintzarekin izan dituen lehen harremanak, eta gero bertsolari aldizkarian, ikusi nuen bat zegoela aski mami zerbait egiten hasteko, eta orduan hasi ginen makarrizketak podcastarekin. Hor, nahiko planteamendu sinplea da, aurten 6. denboraldia atera dugu. Ahotsa ematen diogu bertsolari bati, bertsolaritzaren inguruan nahi duen gogoeta egin dezan. Eta orduan, berak audio bat bidaltzen digu gordina edo grabatzen dugu eta gero edizio lanak egin eta podcast formatuan zabaltzen dugu hori, esandakoa. Nahiko sinplea, esan dezagun ekoizpen aldetik, sinplea. Eta aurten, 35. Urte hurrenera iritsi gara, 81an sortu zen proiektu hau, batzuek pentsatuko zuten urte pare bat aguantatuko zuela, baina askoren harridularako hemen jarraitzen du kontu honek. Eta hori, orduan erabaki genuen, bazela garaia, beste formato batzutan ez dakit eskua edo hanka sartzeko, baina zerbait egiteko bai. Eta horrela iritsi gara ona, eta horrela zaudezu hemen. Bai, hoxe, horregatik nago ni hemen, bai, ez joe. Pixkate entzulea da ikuslea kokatzeko. Atikaz eta zetaraino, atal bakoitzean bertsolari bat elkarrizketatuko dugu. Orain gaur egun asko esaten da, bertsolariei elkarrizketa asko egiten zaizkiela, eta beti elkarrizketak, baino hemen elkarrizketak ezberdinak izango die, ezta? Zergatik izango die ezberdinak? Hori da, asmoa behintzat, bai. Uste, irudipena daukat, askotan bertso kronikak adibidez txapelketari oso lotuak izaten direla, eta kasu askotan bertsolariei egite zaizkien elkarrizketa asko ere, txapelketa testu inguru batean ematen dira, eta orduan badu pixkat, eta nola esan, kirol ukitu bat, edo leia testu inguru batean ematen diren elkarrizketa asko, ez guztiak noski, baina asko bai. Eta orduan hemen bai nahi genuen sorkuntzan sakondu. Bertsolariek erabiltzen dituzten baliabideak, tresnak, edo bertsolaritzaren barruan aletu daitezke hainbat faktore, osagai sakontasun apur batekin landu, eta horretarako letra bakoitzarekin gonbidatu bat ekarriko dugu, beste mota bateko ekarpenen bat ere izango dugu beste norbaitena, baina gonbidatu batekin pixka bat kontu horietako bakoitza pasakon aztertzen saiatuko gara. Gai bat konkretuki hartuta eta pixkat behalde hori ezagutzea, ez? Hori da, bai. Pixka bultatuko naiz, urte hurrenera zaipatu duzu, 35 urte bete ditula urte bertsolari aldizkariak. Bai. Nola egisten da urte hurren horretara bertsolari aldizkaria? Suposatzen den lan asko egingo zenutela atzetik eta ez abitzala bakarrik, noski? Ez, noski ez. Hori, gu erredakzio taldea izateaz aparte, inguruan beti izan dugu kolaboratzaile sare oso zabal bat, eta horrek ematen dio ere oinarria eta kalidadea ere bain uste dut proiektuari. Eta nik uste dut talde egonkor batekin eta sasoitxu, sasoiarekin iritsi dela aldizkaria adin honetara, eta gainera hori, jauziak emanez, ez? Batetik bideo podcasta, baina aurten baditu beste asmo batzuk ere,
ez dakit, ea urtean 4 aldizkari ateratzen ditugu, ea aurten 4 aldizkari ateratzeaz gain, ea gai garen ale berezi bat ere ateratzeko, urteak daramatzago ere komiki gintzan lan bat egiten, ea etorkizunan horrekin ere bide bat jarraitzen dugun, webgunarekin baditugu zenbait proiektu ere, blogari taldea, makarrizketak ere jarraituko du, aurten bere 7. denboraldiarekin, nik uste dut osasuntxu, iritsi dela. Gogoa baukaztu bintzat. Bai. Gero 40ko krisia ez dakit, ikusiko dugu nola kudeatzen dugun, baina 35. Bai, ez behon dizuela. Iasan eskertzen da horrelako jende egotea eta egotea ekimen horiek egiten eta aurrera eramaten. Así hau bazuek. Eta bion artean egia da ezketaldi hau entzuten ari dela entzulea, badaki Euskaltzaindiaren Donostiako egoitzan gaudela eta bertsolari aldizkariaren podcast berri honekin gabiltzala, baina gu biok bagaude podcast honen barnean, baina nor gehiago dago, bainat? Badaukagu erredakzio taldean Unai Gaztelumendi, bertsolaria izateaz gain, dakigun bezala marrazki eta ilustrazio kontuetan ere eta diseinu kontuetan hor aritzen dena, eta bera arduratu da bai iruditeriaz eta estenaratzeaz, eta gero ere badaukagu Ane Zuazu Bizkar, gidoigile bertsolaria, gidoigile arituko dena, eta gero zuzeuko laguna dauzkago hemen ere, Urku Urangatan Artz Bilbao, soinuaz eta irudiaz eta argiztapenaz eta arduratuko direnak, eta gero zuzaitugu, hemen, Mikele. Orain agian nik aldatu behar dut, aldatu behar dut rola pixka bat, bestela, karo, guri egite dizku zu badera, zu nor zara, azaldu mesedez. Ni naiz berria hemen, ez? Kontatu iguzu, non dizatoz? Esango izu, ni Mikele naiz, aktorea naiz taldetenetan, lana dagoenean, erizaina baita ere, lana dagoenean, hor gehiago dago, egia esan. Orduan bata dagoenean bat, eta ez dagoenean, bestea, ez? Eta jo, behitu, bizka bertsolaritzari lotuta, esango ez, txikitatik egon naizela oso lotuta bertsolaritzari, aitak bultzatuta, gehien bat, aitari eskerrak, txikitan 6-7 urtekin, eramaten indun ja saio, Euskal Herriko txoko ezberdinetara, eta bertso eskolan sartu nindun, han egin nituen urte batzuk, gaur egunen naiz bapaten ibiltzen, baina ia da oso gertutik jarraitzen detela, oso bertsozalea naiz, eta asko gustatzen zait bertsolaritza mundua asko ikasi dut, eta ikasten jarraitzen dut. Kusi zaitut, Legazpiko bertso eskolaren 25. urte hurrena. Bai, ona, entzuna bestia oso ona da, Bai, hor gabiltza, hori, igual beste txoko batetik nabil, ez, baina ez nabil oso, ez mikro aurrean, ez, ez oso aktibo, beste gauza, hainbat gauza dauzkadalako, baina beti saiatzen naiz, nire tokitxoa hor mantentzen, albaldin badet, bai. Egon daizula, zuri idea. Eta hoxe, eskerri asko. Ni jazta, nerea bota dut, hain ja ez daukagu gehiago, ez? Ez inor zeigu gatzen? Esango nuke ez. Zeigu inorrazten, ez, gainat? A ber, kortozirkuitoak, koni beireuzer eukidugu hemen, gure argazkilari ofizial eta kultuna. Aldizkariaren iaia astapenetatik geurekin daukaguna, eta egun da gaur ekitaldi honen jaunartze hau edo hasiera hau pixkate hori da. Inmortalizatzen, eta uste dut ez dudala inorre aztu, badaukagu beti jende inguruan, baina... Bestela barkamena. Barkamena. Eta listo. Osen eskerrik asko kokatzadatik, baina zure baimenakin, beste ekide bati eskatuko diote mikro aurrean jartzeko, Unai Gaztelumendi da pixkat estenaratzeaz arduratu dana, esan diguzu, beraz, berari emango diogu paso. Orduan, bai, venga, ondo izan, agur. Eixo, Unai? Eta Mikele, ondo, tazu. Aizu, Unai, entzuten nahi danariz esango diogu. Nolakoa da ABD-ak podcasterako atondutako txoko hau? Oraindik grabazioak eta nola geratuko dian ikusi gabe, igual zaila egite zait valorazio bat egitea. Baina
Bueno, esango nuke, bertsolari aldizkariari orain dela urte batzuk irudi berria sortu zitzaionean, eman zitzaion hildoari segika, nolabait ere orain hartu duen podcast formatu hontan, irudiak, bueno, ez dakit, bilakaera logiko bat bezala izan dula, saiatu naiz bai lotura ukitzen bertsolari aldizkariaren estetikarekin, eta baita ere, honek dakarkigunarekin burura ABD-ak entzun, alfabeto entzun, letrak, ze etortzeu burura, niri etortze liburuak, aparategiak, etortze burura, eta horren saiatu naiz estetika hori ematen hemen gainera ganbaratxo hau bilatu dugu. Bai, politia ez da. Honek ere hortarako laguntza ematen du, eta hoxe saiatu naiz, norbaiten etxeko liburutegia irudikatzen, kasu honetan bertsolari aldizkariaren ganbara edo liburutegia izango litzateke, eta horrek ekarri gaitu gaur daukagun estetika eta eszenaratze honta. Ondo, gainazu jaioa ze hortan ja. Eta detailetan sartuta, entzulei esango dugu, hartuko ditugu bere begiak, ze ikusi ezakegu, ze kolore, ze forma, ze tipografia? Bueno, nik batez ere sortu nuen bere garaian bertsolari aldizkariaren logo berria egiteko tipografia propio bat sortu nuen, batez ere logoari zeokionez, B bat sortu nuen da, pixka bat organiko xamar egin nahi izan nuen, azkenean bertsoare gauza bizia dalako, nun egin nahi zerbait oso digitala, orduan letra bat da, baino, forma organikoekin, eta azkenean hori xebea indet ontan ere, izen buruak ere logoa errestu bezala egiten du, azkenean ABD, ematen digun informazioa, ze esango ez. Behin letra bat inda ez, beste hirurak sartuko ditugu. Bai, eta hor saiatu naiz, egia esan da, eta askotan pasatzeten goza da, idea bat auki, lehenengo marrazkia egin, lehenengo komposizioa egin, eta ondo xamar da, beroain, eta beste 4 ordu pasa, eta bueltan lehenbizi. Bale, esan barro, inoiz ez konforme, baino bai. Hori bai, baino, azkenean, askotan paratzen den goza da, zenbat gehiago hasi estetika batean, diseinu batean pentsatzen, zure barrutik atatzen hori izaten da lehenengo etortzez. Bai, freskotasun hori bezala ez. Eta gero bai behar dela perfekzionatu pixka bat, baina normalean lehenengo horrek ze esan handia ematen du. Horrek sonatzea izan, ibaita kastinetan nola ibiltzen naiz. Lehenengo toma izaten da honena, gero jarritzea astezea beste eta beste egiten, eta ez, lehenengo izaten da honena. Bertxotan ere ala izaten da, bakarka 3 ideakin ezatea, lehenengoakin atea, bestela horregatuko zea. Earki, eta gainazu badukezu hontan esperientzia gehiago, ibilizea beste antzerako lanak egin dituzu, beste podcast batzuetan. Baina, galdera kurioso bat botoko dizut. Bertsolari izateak, erraztu ala zailu iten du olako lan bat? Neri zaildu iten ditela esango nuke. Zaildu, berez, egin nahi den hori egiteko erresagoa, azkenean badakizu ze publiko hori begira dagoen, tiruan hundi joazen ondo dakizu, baino zuzea horren parte ere bai. Azkenean, entzuleak oso nere gertukoak izango dira, ez da, entzule edo ikusle esan, baina oso nire gertuko perfilekoak izango dira, orduan, bagian, gero hainbeste harreman izango ez deten marka bat sortzen detenean, nire irizpiak izaten ditut, baina gero marka horrekin behin sortutako harremana eten egiten da, eta markak bere bide egiten du. Eta hau pixka bat, nirekin eramango dut ez, bertsolari aldizkariaren logoa daramakidan bezala, orduan, emaitzari begira, bai, hobea da gertutik ezagutzea, baina nik esango nuke zorrotzagoa naizela nire buruakin, eta ikusten dizkiodan gabeziak ere ikusiko ditu dela, askotan ikusiko ditu dela, gabeziak bezala ere, asmatu duten elementuetan ere, esango dut da, hoi nik inun. Orduan, errezagoa da, baino ardura gehiago ematen du. Noski. Hoxe zan, eskerrik asko, unai? Bai. Hemendik aurrera hori topatuko duzu ABD podcastean atalez atal. Bertsolari bat, bertsolaritza hizketan, letraz letra eta gairik gai. Eta orain urrengo atalerako pista bat emango dizuet. Ia aletrarekin. Bertsolarientzat ezinbestekoa. Ahotsa?